Momentu bereziena. Gaur, otsailaren 11, emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna da. Eta horregaitik, elkarrizketa berezi bat daukagu. Gurekin dago June Olazar. June, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultateko Biokimika eta Biologia Molekularra saileko doktorego ikaslea da. Gainera Junek gure eskolan ikasi zuen, Allende Salazarren. Ondoren, Gernikako Institutuan egin zuen batxilergo zientifiko. Eta biologia eta kimika asko gustatzen zitzaizkionez, unibertsitatean biokimika eta biologia molekularreko gradoa egin zuen. Bere jakin-mina da, gure inguruan eta gure barruan dauden sistemek nola funtzionatzen duten ulertzea. Biokimika, bizidunen barruan gertatzen diren gauzak aztertzen dituen zientzia da. Gure gorputzean, landaretan eta animalietan oso txikiak diren piezetan gertatzen dena. Egunon June eta ongi etorri Allende irratira. June, pozik al zaude gaur berriro Allende Salazarrera etorrita? Bai, oso pozik nago hemen egotietaz. Ni gainera Allende Salazarren ikasi naben, eta niretzako plazer bat da emakumeetan eskazientzalarien nazioarteko egunien hemen egotie. Nolako ascenso ikasle zinenean gure eskola? Oso antzekoa eta Liberien oso aldatute. Adibidez irratiz betitzen genuen, eta telebista eta horako gauzak bai martxan egote ziren, baina egize da proiektu pilo bat hasi direla martxan, nik nebazenak ezagutzen, obra pilo bat egin dire, eta niretzako oso aldatute dago. Txikitan bazenekien zientzialaria izan nahi zenuela? Esango naben, bai eta ez. Batetik, bai eukitzen naben jakin-mine, naturzientzian inguruen edo esperimentuen inguruko tailerrak eta holan bai hitzen gendu zen, baina bestela holan konkretuki biokimika ikasiko nebala enaben esango, baina bai ez egon hori existitzen zala, nire barruan. Zein irakasgai gustatzen zitzaizun gehien eskolan? Matematikak eta natura. Batez be matematikak buruketak asko gusta daitezelako, eta gero naturan asko ikesten dudako giza gorputzetaz, animalizek, landariek edo lur planetak zelan funtzionatzen bat. Zer da zehazki biokimika? Oso hitz zaila dirudi. Lehenek esan dago hitze bertan, baina biokimika da bizidunen barruan gauza txiki-txikisek, mailarik txikizenien aztertzen daben zientzia. Esango dugu, gure gorputze, pieza oso txikizetaz osatuta dagoen fabrika bat dela, hor egongo ziren langile txikisek, proteinak izan direla, erregaizek, izango zirela gantzak eta azukriek, eta gero mezuek, hormonak izango zirela. Eta azken finean biokimikak aztertzen dugu, guzti horrek alkarrega zelan funtzionetan daben, hau da, zeintzuk diren hori kontroletan daben arauek. Zer ikertzen duzu orain doktoregoan? Eguneroko adibide batekin azaldu aldiguzu? Nik aztertzen dut, batez be zelulan barruan zelako interakzioak edo zelako elkarrizketak emoten diren olako komente dotezen pieza txiki honen artien. Orduan, nik aztertzen dute zelulak dire gure gorputzeko parterik txiki zena. Esango gu, gure lego piezak direla, eta gure lego pieza horrek milioika dikoguz gure gorputzien. Hor egongo ziren etxiek, organulek izan direla, langileek duzen proteinak, eta gero duzen gantzak direla, batez egiturak osatzen dabezenak eta energia sortzen dabenak. Nik aztertzen dutena da, langile horrek hau da proteinak direnak, eta gure gorputze osatzen daben gantz horrek, euren artien zelako elkarrizketak eta zelako komunikabideek dekiezen. Hau da, zelan elkarrekiten daben alkarregaz. Hori da, nik aztertzen dutena. Zaila alda zientzialari izatea? Batzutan bai, azkenien batzutan desesperantea dalako zer urtetan ez da nien esperimentu batek lan asko, denbora pilo bat eruten dagoen eta ez duzunien emaitzarik lortzen, baina Liberien oso divertigarrez da, azkenien da misterio bat argitzen moduen, hau da, azkenien detektiba zara eta zure misterioa argitu behar duzu eta horrek ekartzen daben plazerak azkenien gero konpensa bitzen dugu bai, zientzialari izaten dut. Laborategian lan egiten duzu, nolako laborategi bat barrutik? Laborategi baten egiten dut lan, eta laborategi bat esango ondun, zuen etzeko sukaldien ez dela, baina gauza batzuk aldatute. Sukalde horretan dauz bakarrik ontzi txikisek eta makineri konkretu bat erabiltzen duguna oso esterilizatute egon behar dena eta oso garbi. Orokorrien laborategi zebera oso ordenatute egon behar da, mikroskopioak erabiltzen duguz,
ordenagailuek sortu dugun informazioa edo datu horrek aztertzeko, baina eta jendea batasunizek zibiltzen da, baina bestela sukalde bat izango zen. Zer da politena edo gehien gustatzen zaizuna egiten duzu lanean? Esango neban, dala sozer barri ze deskubriruti. Igual, inork ikusti ez dagoen sozer, derrepente zuk aurkitzen dozula, hori da oso sentsazio pozgarri ze da, eta azkenien hori, eta gero esango neban talde lana. Talde bazara azkenien, ez duzuk bakarrik aurkitzen sozer, talde batek aurkitzen dugu, eta horrek asko postu du. Ezagutzen alduzu gustoko duzun emakume zientzialari bat? Bai, adibidez, okurri diate komentetie Margarita Salas da Asturiasen jaio zan emakume bat, eta ikerketa zentro pilo bat eta beka pilo bat dauz bere izenien. Berak denean gazein ban lan, hau izango zan gure gorputzeko instrukzio liburu moduen ezagutuko genuna. Eta bere aurkekuntzak orokorren asko lagundu izan dabe medikuntzan. Zer esango zenieke gure eskolako neska mutilei etorkizunean zientzian lan egin nahi badute? Ez zizti galderak eitzieri, hau da beti eukitzea jakin gine zergaitik galdetzeko, eta ez dara biharrezkoa dana momentu bertan ulertzi, akatzak behar direla, eta akatz horretatik ikesi behar dela. Eta azken pinen guztetan baiatzue esperimentetie marrasti eraikitzi edo naturari begiratzie, bide horretatik jarraitzeko. Eta azken June, mezu bat bidali behar bazenio gure irratsaioa entzuten ari diren ikaslei, zein izango litzateke? Ez galtzeko jakin mine, azkenean mundua galdera zeteta dau, eta zuek izen altzarie etorkizun baten sendagai bat aurkituko dozuenak, edo espazera joango zarienak, edo zelula marnuko sekretuek ezagutuko dozuenak, eta orduan hor bide horretatik jarraitzeko, eta azken pinen abentura handi bat dela zientzia, eta mundu oso dagoela horretara gonbidatuta. Bezain txixen naintzin agitian, hauen zuten dinak egon errespetian. Gentia dahi bezala funtsian, ebentxe aibekida denak itzalian. Arginatza maitia ez duk den erremana, zumaitek ikusirik